Kaixo, bideo honetan ikusiko ditugu triangelu baten puntu nabarmenak. Ortozentroa, barizentroa, inzentroa eta zirkunzentroa. Lehenago, triangelu bat definituko dugu. Bi aukera dauzkagu. Edo poligono komandoa erabili, aurreko bideon bezala, edo hiruki komandoa bereziki triangeluak marrazteko. Zuzenean teklatorekin idatzi, edo geometria menuan dagokion ikonoa. Hemen ikusten dugu, hiruki ikonoa. Ikono hori sakatuz gero, agertzen da hiruki idatzita, eta parentesien artean lekua idazteko 3 puntu, 3 erpinak. Behin definiturik, marraztuko du triangelu hori, eta hemen marraztuko gu aldeak pizkat lodiagoa. Lerro zabalera komandoarekin. Berdin, nahi dugun zabalera. Ortozentru kalkulatzeko ortozentru komandoa erabiltzen dugu. Barizentroa kalkulatzeko barizentroa komandoarekin. Inzentroa inzentru komandoarekin. Eta zirkunzentroa zirkunzentru komandoarekin. Behin kalkulaturik, bakoitzean marraztuko dugu bakoitza. Eta desberdintzeko daukagu izena, puntuarenak, eta bestetik kolorea. Zian, marroi, berdea eta gorria. Kalkulatu botoia sakatuko dut. Eta agertzen zaigu. Batetik triangelua, triangelua, eta 4 puntu, ez? Segun eta kolorea eta izena jakingo zein den. Ortozentroa, inzentroa, barizentroa eta zirkunzentroa. Irudian, enboten da, ortozentroa, barizentroa eta zirkunzentroa lerrokatuak direla, ezta? Egiaztatuko guia hori egia den. Lotu egingo ditugu ortozentroa eta barizentroa, beraz definitzen dugu zuzen bat, O eta G puntuetatik pasatzen dena. Eta gero, marraztuko gu zuzen hori. Egingo, kalkulatu botoiarekin. Ez dakit denbora gehiago eman du eta ez du arrastu. Zergatik. Orain behin, ez dakit lehen ez du egin behar dena. Hemen ikusten dugu zuzen bat, O eta G puntuetatik pasatzen dena, eta ematen du Z puntutik ere pasatzen dela. Jakiteko iagia den, Z puntua zuzen honetan dagoen ala ez, galdetuko dugu. Ia Z puntua R zuzenekoa den. Betiko moduan erabiltzen dugu, matematikan erabiltzen ditugun ikurrak. Ikur hori lortzeko, simboloak menuan, hemen daukagu, honetakoa da. Eta gero, utxune bat eman utzi hemen, eta galdera ikurra, teklatuarena. Egingo, eta erantzuna, ziur, hau da, egia da. Z puntua bada R zuzenekoa. Badakizue, zuzen hori Eulerren zuzena dela. Eta badakigu I puntua
intzentroa ez dela R zuzenekoa, baina galdetu egingo du. Ia egia den, era berean, ia R zuzenekoa den, hemen utxune eta galdera ikurra teklatuaren. Kalkulatu botoiarekin, erantzuna faltzu. Ez dela R zuzenekoa. Bueno, erabili dugu, hemen dauzkagun komandoak ortozentro eta puntu hauek kalkulatzeko. Baina badakigu bestera batera kalkulatzen puntu hauek. Definizioa erabiltzen. Adibidez, badakigu ortozentroa altueren arteko ebaki puntua dela. Horrela ikusiko nola ortozentroa lortzen den. Horretarako altuerak definitu behar ditugu. Nahiko izango ditugu bi altuerarekin. Adibidez, A bat, berdin altuera komandoarekin, zeinena D triangularena, eta bat adierazteko lehenengo erpinatik erabiltzen duguna. Gero, era berean, A2, bigarren altuera, bigarren erpinetik marraztuta. Eta ebakidura bilatzeko bi aukera dauzkago. Edo, ebaki komandarekin, zuzenean teklatuarekin idatzita, edo geometria menuan ikon honekin, ebaki ikonarekin, nahi duzuen moduan. Baina txakatuz gero agertzen da ebaki eta hemen sartzeko parentesin artean ze ebaki nahi dugu. Eta badago beste aukera bat, ebakidura bilatzeko, dagokion ikurra erabiltzea, eta ikur hori ebaki egiteko simboloak menuan aurkitzen dugu. Ebaketa ipintzen dena. Ikusiko nola, ebaki komandoarekin edo ikur honekin berdin lortzen dela. Berriro ere, kalkulatu botoiarekin. Ikusten dugu, lehenengo altueraren ekuazioa esplizitua, bigarren altueraren ekuazio esplizitua, eta bi zuzenen arteko ebakidura. Hemen ikusten ditugu koordinatuak, hemen berdin, ez? Beraz, ebaki honekin edo honekin berdin lortuko dugu. Gero, hirugarren altuera puntu berean, puntu beretik pasatu behar da, ezta? Galdetuko gu ia egia den. Lehenengoa definitu hirugarren altuera, hirugarren erpinetik marraztuta, ia ortozentroa altuera horretan dagoen ala ez. Lehen bezala, ikur honekin, gogoratu, simboloak, hemen daukagu, ia honetako den ala ez, eta hemen utxune eta galdera ikurra. Emango gu, kalkulatu botoian, eta agertzen zaigu hirugarren altueraren ekuazio esplizitua, eta altuera hori ortozentrotik pasatzen dela. Egin dugu hori altueraekin, ortozentroa bilatzeko. Egin dezakegu gauza bera, bilatzeko zirkunzentroa aldeen erdibitzaileekin, ezta? Ez dut egingo, baina egin nahi izan ez gero, ez badakigu zelan aurkitu erdibitzailea, laguntza eskatzen dugu, edo metik, laguntza hitzean, edo edizio menuan galdera ikurrean, sakatuz gero, jango gara aurkibidea bilatzen, eta ez hasten da, ez, erdikaria. Hemen ez, erdikaria ez barkatu erdibitzailea, eta hemen dekogu, erdibitzailea, gero, nahi izan ez gero izentroa, erdikaria, eta badekogu gero erdibidekoa, ez? Puntu nabarmen guztiak kalkulatzeko. Hemetik, txakatuz gero, agertzen zaigu bakoitzaren sintaxia. Hortatzen gara ona, eta hori izan da
dena bideo honetan.